Sí, vamos, de joven me acuerdo de muchas cosas. De 20 años para arriba ya nada ya. Ya no te acuerdas. Hombre, con el tiempo va recordando, pero ya después nada. Te acordarás mejor de lo de antes que lo que hiciste ayer. De lo de ayer no me acuerdo. De un día para otro no me acuerdo de nada. Los nombres, hasta de los vuestros dudo alguna vez. Ya. Lo que más, los nombres. Después te viene, pero pues, que se olvidan los nombres. Se olvidan. Pero de lo de pequeño no te olvidas. De lo de pequeño, ¿no? Ya. ¿Qué decidimos recordar y qué decidimos olvidar? ¿Acaso lo podemos elegir? Acabamos de escuchar la voz de mi abuelo, tiene 92 años y reflexiona acerca de la memoria, de lo que se acuerda y de lo que no se acuerda, de lo que no consigue olvidar y de lo que no consigue recordar. He traído sus palabras porque el proyecto que presento, que son unos poemas, versan en torno a la memoria y también acerca del olvido. El filósofo Martin Heidegger nos recuerda que la palabra griega aletheia, que quiere decir verdad, quería decir literalmente sacar a la luz lo olvidado. En otras palabras sería algo así como desolvidar. No hay verdad, por tanto, sin desolvido. Como os habréis dado cuenta, el título de la tertulia está en euskera, hablaremos en euskera, los poemas también están en euskera, pero mi abuelo ha hablado en castellano. Forma parte de la generación que olvidó la lengua de su casa, de sus bosques, de sus eras. Afortunadamente, yo formo parte de esa otra generación que ha desolvidado la lengua que baña nuestro paisaje. Eta horregatik, euskaraz jarraituko dut idazten eta gogoratzen. No hay verdad sin desolvido, decía recientemente, ni tampoco poesía. Egia ezagutzeko, ezinbestekoa da asturaren uretan igeri egiten ikastea. Eskerrik asko etortzeagatik, gracias por venir. Empezamos con la tertulia. Kaixo, egunon. Egunon, Oiane, Zueroa, Garmendia, Glaria. Plazer bat da niretzat, hemen zure ondoan egotea niretzat simbolikoa baita, baztan horretandik, erronkari horretara, pirinuetara, jauzi egitea zure hitzekin, poemekin. Adirazi behar dut, zure kasuan, 1983an sortuta izanik ere, jaso izan duzula sariren batzuk, bertzeak bertze, Nafar Ateneoaren bidez, ezta, bidaia ariketak izenburupean eta denon artean argitaletxeak argitara emana joan den urtean. Eta aurten hementxe zaitugu. Plazer handia da niretzat ere, zure ondoan ibilbide hau egiteko aukera hori izateagatik, Madrilen bizi bainaiz eta distantzia horretan konektatu izan baitut hainbat simbolismo eta iruditeria batekin, eta hortaz eskertzen dizut. Eta hasi zara, ez du zentzua du gainera, ez da kasualitatea, abueloren hitz hoiekin, ez da, solas hoiekin, zure poesia gintzan badu iragan horrek, testuinguruak, pirinuek eta familia genealogiak pisua? Vale, bueno, eskerrik asko hitz hauengatik hasier, eta aurkeztu nituen poema hauetan, badu eragina. Esan dezakegu, karo, memoriari buruz hitz egitea, ez dakit, askatasunari buruz hitz egitea bezala da, ez? Erpin asko ditu, eta hor bai aurkitu nuela iturri bat, bai. Nondik natorren, ez, aitona amonak, memoriarekin hitz egiterakoan, ez, ezinbestean burura etortzen diren momentuak dira, pasatakoak, eta esango nuke baietz. Poematan oso presente dago aitona, edo zahartze prozesu hori, nola ahazten den, ez, gaixotasunak, eta horrek bai busti dituela poema hauek. Gero badago beste erpin bat ere aurrerago komentatuko duguna, baina horrek eragina izan du bai. Bai, poema askotan agertzen dira aitonak, amonak, bai. Baina deigarria egin zait, prozesu honetan, sakonki egin duzulako horren aldeko autua ere bai, epaileokin mintzatzen joan garen einean, nondik zatozen, eta hor irakurketa desberdinak tartean adibidez, Galiziatik heldu zaigun Olga Noboren poesia gintza ikusten nuen, inspiragarria izan zitekeela zurezat, eta uste dut,
zeinbait leio ireki dituzula azkeneko hilabete hauetan poesiara esker, ezta? Bai, egia esan, prozesua oso aberasgarri izan da, ze saritua izan nintzenetik aurrera, justo udara zen, oporrak nituen, demora nuen, lasai idazteko, eta bai epailekin izandako bilerek asko lagundu didatela, aurkeztu nuen, ez dut esango proiektu amaitua dela, ze oso hasierako zerbait aurkeztu nuen, eskeje bat, esaten dut. Hori da. Ez da, hasi bat, pixkat handiagoa da, eskeje bat, eta epaileek asko lagundu zidaten, hori, bide desberdinak arakatzen, irakurketa desberdinak, eta egia da, gainera zuk ez, nola ireki zen izkidan, nolabait, baia memoria huts bilakatzear dauen mundu horrekiko, ez, gerturapen poetikoa. Olga Noboa aipotu duzu, ez, nola berak idazten duen ruraletatetik, idazten dien bere aitaren traktore gorriari, ez, eta horrek asko lagundu dit arakatzen, bai. Eta ez dakit, gertatu zizun zuri, Oiane, landaren mutik heldu zara, Oiane, egin duzu jauzi irira, ikasketak, eta nola egiten duzu konexio hori sorterriarekin, sustraiekin, hau da batzuetan, pertsona ibilbideak eta literaturak ies egiten dio zenbait auziri, ezta? Eta jatorriei eta batzuetan uko egin diogu, nire kasuan adibidez, jatorri bati, gero berraurkitzen zara, ez dakit zure kasuan prozesu hori nola izan den, edo beti izan duzun presente literaturan eta herri hori, testu inguru hori, edo azkeneko urte hauetan joan zaren gehiago lantzen? Denetarik, nik uste. Bai egia da, aurreko proiektu aipatu duzuna bidaia ariketak, Greziara egindako bidai bat aipatzen nuela mitologia asko dago, filosofia ere bai, eta hor, igual, azalean ez du ematen lotura duenik Nina Torren jatorri horrekin, ez? Baina, egia da, bidaiatzen duzunean Grezia bezalako herrialde batera, eta ateratzen zarenean Lonely Planeten agertzen den horretatik, bai aurkitu dala, beti esaten dut, nire herria nolako izango zen, duela 50 urte, ez? Eta badagor, nola esan, nik bai aurkitu izan dio dela lotura bat, herriari, bizitzeko beste erritmo bati, baina egia da, proiektu honetan igual gehiago sakondu dela horretan, bai. Filosofia ikasketak egin dituzu Oiane, irakaslea zara, institutu batean, eta egia erran, lehendabiziko liburu horretan badago Greziaren zantzu horiek, ezta, pentsaeraren iruditeria hori, eta egia da hemen bertze bide bat jorratzen duzula, lau ordu astean proiektu honetan, eta gainera baduzu poema bat orain irakurtzeko intentzioa, ezta? Bai, eta bide batez azalduko dut nola sortzen den proiektua. Aipatu duzu aurreko liburua, filosofia, pentsamendua, ikasleki, konturatu nintzen ikaslek ez zutela ezer ulertu. Aurreko liburuaz, eta orduan, nire asmoa izan zen proiektu hau ona aurkeztu baino lehen, poema hauek sortu nituen ikaslei emateko. Psikologia irakastea egokitu zitzaidan, pasain urtean, psikologiari buruz ez dakit ezer, orduan ikaslekin batera, ikasi nuen psikologia, eta gai horietako bat memoria zen. Eta orduan, ikasleekin batera landutako gaiak, hausnarketak, poemak eta, klasean sortutako material horrek elikatu ninduen, eta hortatik sortu nituen poemak, beraientzako, erresak izango zirena, pedagogikoak, xumeak, eta ongirutzen bat zaizue, olerkitxo bat irakurriko dizuet, ikasle batek ekarritako abesti baten harira. Lurraldekoa da abesaria, ezta? Gainera oso graziosoa da zeren eta aipu bezala jartzen dut Enrique Villarreal Armendariz, bakizuen orden. El drogas. Ematen du poeta dela, baina, bai. Eta kontua da Enrique Villarrealek ama, Alzheimerra jota duela, eta besti bat sortu zion, eta uste du cuerdas de mimbre edo cordones de mimbre zuela izena. Eta horren harira sortu nuen poema hau, atxatuko naiz, bale? Iratiren amonak
mimbrez jositako saskian biltzen zituen udarako barazkiak, udazkeneko intxaur marroiskak eta negutan goxo egoteko egurzatiak. Hori guztia bildu daiteke, zumea fin eta malguz egindako saskian, esaten zion bilobari. Iratik badaki, mimbrezko saskiaren antzerakoa dela memoria eta amonaren saskiari nola, memoriari ere erabiliaren erabiliaz zuloak sortzen zaizkiola. Zuloak gora, zuloak behera. Bai. Lau ordu astean du izenburu zure proiektu honek. Noiz hasi zinen eta izenburu horren funtsa? Bai, ezakit gertatu zaizuen idazten zabiltzan hoiei askotan idazten dugu zerbait eta ez dakigu ze izenburu jarri. Eta horrela nengoen. Eta azkean pentsatu nuen, bueno, ikaslei sortutako poemak dira, ikaslei eskaineak dira, beraiei egingo diete referentzia, eta 4 ordu astean ematen genituen psikologia saioak. Eta orduan hortik dator izenburua, ze beste 4 ordu astean memoria ez dago loturarik, eta bueno, hortik. Oiane, zeinen garrantzitsua den adierazi duzuna ikasleei, jendeari, poesia hurbilaraztearena. Batzuetan ematen dugu gure kaioletan bizi garela poetok, eta ez gaituztela ulertzen, ez dutela horregatik poesia irakurtzen, orduan zure funtsa bada ere, demokratizazio bat, hurbilerazte bat, komunikazio bat, ezta? Bai, hain justu Robertorekin hitz egin duzuenak, ez? Ze intentzio jartzen diogun, idazten dugun horrekin zertara konprometitzen garen, zer usten dugun barruan, kanpoan, poema hauetan bai zegoela erabaki irmo bat horretarako, ez? Ikasleak 18 urterekin gozatzeko, ez? Gertukoa sentitzeko, beraiek esandakotik abiatuta egiteko, eta gainera pentsatu nuen justo enkuentros izanik, ez? Gazte sortzaileen topagunea, bere leku ere bazuela, nolabait poesia bat helaraztea, erreza, irakurte erreza izango dena, hitz arrarorik erabili gabe, igual batzutan pekatu egiten dugu, ez? Aber ze hitz den arraruena eta politena hemen jartzeko, eta gero inork ez du ulertzen, zuk ere ahaztu egiten duzu zer esan nahi duen, eta ordarako bai zegoela asmo bat. Eta, pasan izkien, batzuek ez zuten irakurri, beste batzuk bai, eta bai gozatu dituztela. Zein garrantzitsua den hori, Oiane. Oiane, eta nola uztartzen duzu irakaslea zara, horrek energia kentzen dizu, badago jendea aritzen dena gutxi batzuk eguneko egunean idazketa prozesu horietan, bertzeok gure lanenak ditugu, ezta? Non aurkitzen duzu inspirazio iturria eta badituzu erreferenterik edo eraldatzen joan dira urteetan zure aurkikuntza horietan? Bueno, galdera horiek beti oso dardarti jartzen dute. Nor da zure referentea? Normala, Ze galdera zailak. Esango nuke nahiko eklektikoa naizela. Filosofiatik nator, filosofia asko irakurtzen du, tentseguak ere bai, poesia gustatzen zait, novela ere bai, eta esango nuke nolabait zubi horrek ere elikatzen duela nire poesia ze oso aforismotik oso gertu dago. Beti gustatzen zait, hasieran nahi gabe, orain igual ja gehiago bilatzen dut, baina zerbait esan nahi izatea poema horien bitartez, ez? Bada poesia bat ez duena bilatzen, ez? Ez erresatea edo hitzaren jolas horretan geratzen dena, eta nire bai gustatzen zaidala zerbait komunikatzea. Agian zer ikusia du ere bai ze aitonarekin hasi gara, eta bera ere erran nahi duen oso laguna da, refranak eta asko maite ditu, eta ez dakit konsienteki edo inkonsienteki, nire poesia horretara doa. Labur, sakon, eta, referenteak aipatu izkiazu, hola idazten duten euskal idazleak, oso kutxun ditut Sarrion Handia, ez? Juan Cruz Igerabidek ere bai, baditu laburrean idatzitakoak, aforismoak, eta gero hola, ez? Haundi horiek, ez? Urrunago geratzen zaizkigunak, ez dakit, Chantal Mayarrek ere hitzekin nola jolasten duen, parentesiekin nola jolasten duen hori oso gustoko dut, Emily Dickinsonen paisaiak ere, Olga Novo agertu da, Aurora Lukeren mitologia hori ere ekartzea, bai, asko maite ditudan autoreak dira horiek.
Aipatu duzu, aforismoen kontua, eta epaile bezala aipatu dizugu oso jaioa zarela, ez da eginkizun erresa, gutxiago zu bezalako gazte baten dako, eta baduzu mami hori, berbada abueloa tartean dago, eta hor printza horiek zeintzutan, memoria, eta nola hitz gutxitan, erraten duzun hainbertze eta hain ongi eta oso deigarria egin zaigu horretan heldutasun poetiko hori eta hori azpimarkatu nahi dugu gaur Oiane. Hortaz, aurten animatu zarela enkuentros hauetara aurkezten, pozten gara ere euskarazko proiektuak aurkezten direlako eta hemendik deialdi egiten dugu horretara ere bai. Hasiera batean bilatzen zenuen zerbait eta topatu duzuna ez da izan bilatzen zenuna, nola izan da zure prozesua edo esperientzia? Ez da maitu prozesua. Gorpuzten eta gorpuzten doa poemategia ez da igual, ez? Antzerki obra bat aurkezten duzunean bezala, edo Danielek edo liburua ja itxita aurkezten duzunean bezala, hor mugimendu rako tarte gutxi dago, asko ari da hemendik, handik, puzten. Eta ez dakit zer erantzun diodan zure galderari. Bideak jarraituko du, hori da, kontinuara. Hori da. Aipatu behar dugu ez dakit publikoak eskutartean dituen, ez dakit ikusi dituzuen sarrera horretan. Atzean utzi ditugu. Bai, ez da? Potetxo batzuk daude. Eta potetxo horiek sorpresa bat dute. Adierazi nahi diguzu zergatik zaporeek eta usainek garrantzi hori duten eta ze intentziorekin dauden potetxo horiek? Bale, poemategiari edo amaiera emateko, udaran sortutako poema batzuen arira, ekarri dut, bolsatxo batzu daude, gaur igandea, olako egun batekin bertaratuta, iruditzen zitzaidan ez, nolabiteko oroitzapen bat edo, eramateko, ideia izan nuen. Eta libururik ez dago, orduan pentsatu nuen, ekarriko dut. Eta konturatu nintzen, askotan, badirela oroitzepan batzuk ez, igual buruan geratzen zaizkigunak hor, badira beste batzuk igual bihotzean geratzen direnak, eta badira ere beste batzuk, ez, ahoarekin dastatzen ditugunak, ez, usainekin, zaporekin, eta hortik hasi nintzen poema sorta bat, atal bat sortzen. Eta gero konturatu nintzen, oien ez originala ja Prustek egin zuen, ez, Madalenarekin hartzen duenen, eta oroitzapen guztiak datozela, baina, idatzi da gero konturatu nintzen, eta Aritz Gorrotxategik esaten duen moduan, ez? Oro errana da, baina ez nik, orduan, nik nire aletxoa ekarri nuen. Angel Errok errana da, ez da? Baina berdin du nire gartzen zait hori, referentzien. Eta guztiz interesgarri ditu zaigu, ekarpen hori, ez da? Bai, eta orduan, poema nahi baduzu irakurriko dizuet, Irasagarrarekin dago lotua, ez? Eta nolabait, presentzia berezia du poemategian, Irasagarra, membrilloa, nola, ez, badiren zapore batzuk, fruta batzuk, lotzen ditugunak, oroitzapenekin, ez, lehenoko denbora horiekin, igual pixkatoke kostumbrista batekin, eta hortik zijoan, eta orduan, ezin denez ez, maskarilla COVID garaian ezin denez egin, hor poltsatxo batean utzi dizuet, membrillo irasagarzatitxo bat eta intxaur batzuk, gero poemategian irudi hori askotan agertzen delako. Eta nahi baduzue, irakurriko dut poema hori. Bai, bale. A ber, non daukadan, bale. Irasagarraren poema. Gogoan dut gauero, ia herritu bilakatu zen ohituraz, gazta eta irasagarra ateratzen zituela aitonak. Geratzen den sagardoa zerbaitekin bultzatu beharra dago, zioen. Udazkenean esku dardartiz zuritutako piezak ziren. Azukretan beratzen utzi eta kristalezko ontzietan gordetzen zituenak. Neguko gau hotzetan eztarrian bera joateko, erritmo likits baino irmoz. Aurrekoan, Aitona Monen etxeko hozkailua garbitzen, irasagarrontzi bat agertu zen, noraezean dabilen ontzi naufragatu alez, norbaitek deskubritu edo salbatuko zain.
ontzia ireki, atza barruraino sartu, eta joan zen aragi likatxua irmo ahosabaieraino. Ahosabaiarekin gogoratzen da hobekien. Eta bururatzen joateko, adierazi bertze behin Pirinioetatik eskertzekoa dela ahots propio hau, euskarazko poesia gintzan, gustora irakurriko dugu zure proiektuaren amaiera hori edo nora heltzen zaren, eta bururatzeko galdegin nahi nizun, galdera, nahiko irekia da, baina galdegin nahi nizun poesia ere baden zuretzat abia, arnasgunea, bertan babestu zaren, bertze modu batean babestirik izan ez duzun hoiek. Ez dakit, zertarako baliatzen duzun edo zaituen. Bale. Galderari erantzuteko oroitzapen batera joko dut, eta gogoan dut, beste nonbaiten esana dut ere. Zeberri aldizkarian agertu zelanik, gazte-gaztean nintzela elkarrizketa bat Gorka Urbizuri egiten ziotena, Berritxarrakeko abeslariari. Eta, orduan hori zen nire referente poetikoa. Eta galdetzen ziotenea zergatik poesia, ez? Ze bere letrek badute asko poesiatik. Eta berak erantzun duten zuen, beste poeta bat zitatuz, poesia zela lotxatien mendekua. Eta garai hortan oso interpelatua sentitu nintzen. Eta nik uste dut hortik doala, ez? Askotan egunerokotasunaren, ez? Gurpil horretatik edo egunerokotasun hortatik ateratzeko momentua. Lasai egotekoa, barrura begiratzekoa, eta kabia bai, izan daiteke, babesa ere bai, ez? Goxo egoteko leku bat, jolasteko ere bai, disfrutatzeko, eta bai, lehen hori aipatu da, ez? Aurreko elkarrizketan, ez? Askotan nola bi bizitza ditugun, ez? Bata egunerokoa, lanekoa, eta bestea idazle gisa egiten dena, eta nola askotan ere gure egunerokoak, aberatzez garen oioiei, ez? Ez digute, ezin dugun poesiak eskatzen duen pausa hori, lasaitasun hori, asperduran momentu hori, ez? Behar duzuna sortzeko, ze bestela egunerokoarekin bombardeatuta bizi garen, eta horregatik, uste dut, idazten dudala. Plazer bat izan da, Oiane, adierazi oraingoan ere literatura arloan lau proiektuek duten maila altua eta guretzat ere izan dela oso aberasgarria, baita suposatzen dut ere sariketa eta topaketa hauentzat eta guztiei animoak horretan jarraitzeko eta gustora irakurriko ditugola zuen proiektu horiek nora iristen diren. Bai, nire partez ere mila esker paile gisaritu zareten hori, niretzako sorte itzela da, parte hartu izana eta norbaitek zure lana gertutik begiratzea, esatea hau bai, hau ez, irakurri hau, eta oso aberasgarria izan da, askotan ez, igual lagunei pasatzen diezunean ez dira ausartzen esatera, eta olako distantzia batetik begiratzea nik oso aberasgarria ikusi dut. Baita ere teknikoei, Robertori ere bai, hortik ibili dela, antolatzaileei, eta oso esperientzia ona izan dela. Zien ongi horla estea, ez da? Hola topaketa hauek. Bai. Zorionak. Mila esker.